zaintza putzu sakon eta ilun bat zen. Zaintza putzu sakon eta ilun bat zen. Baina zuek denok berdin jarraitzen duzuek eskutatzen. Baina zuek denok berdin jarraitzen duzuek eskutatzen. Zaintza duin baldintza egoki, zaintza duin hitzarmena egin, orain gure borrokaz gure indarrez, orain gure borrokaz gure indarrez, iraultza feministaren bidez aurrera eginez lortu arte. Iraultza feministaren bidez aurrera